Hemen daukagu Asier Hilario, Euskal Kostaldeko UNESCO Geoparkeko zuzendari zientifikoa dana, eta geologian doktore. Ongi etorri. Eskerrik asko. Lehenik eta behin, nolatan aukeratu zenituen geologia ikasketak? Bueno, ni seguro nago geologia aukeratu nuela mendiak maite nituelako. Horretan ez dauka zalantzarik. Nik mendiak ulertu nahi nituen, jakin nahi nuen zer dago paisaia miresgarri horien atzean, eta zalantzari gabe horrek eraman ninduen geologia ikastera, ez? Horrek segurazki zer ikusia dauka txikitatik hemen inguruko mendietan, Aralarren gehien bat, ni Tolosarra naizelako, nire gurasoak Pirinioetara eramaten ninduten, eta gazteetan ere Pirinioetan asko ibili nintzen, eta hor baneukan jakin min handi bat, paisaia haundi, miresgarri, monumental horien atzean, zertzegoen ulertzeko. Nik betidanik eukidete mendian egonda, mendirtzontor batean egonda, eseri eta paisaia hori ordutan, isiltasun horretan, ikusi eta detaile guztiak enkajatzeko ez dakit, ohitura edo apetentzia hori, ez? Eta, hortik. Eta behin doktora dutza edo hartzerakoan, zein izan da zure ikerketa eremua geologia esparruan? Bueno, nik doktora dutza egin nuen aspaldi eta egin nuen Pirinioetan. Pirinioak, nolabait esateko, Pirinio mendikateak bi mendikate ditu barruan, bat oso aintzinekoa eta beste bat berriagoa, gaur egun ezagutzen duguna. Nik ikerketa hori egin nuen, nire doktora dutza egin nuen lehenengo Pirineo zar horretan, ez? Baina ura egin eta segituan, 26-7 urte nituela ja, hasi nintzen Zumaian lanean, eta ordutik, azkeneko 20 urteetan edo, egon naiz guztiz murgilduta ondare geologikoan. Ondare geologikoaren ikerketan, geoparken munduan, geoturismoaren munduan, geologiaren komunikazioaren inguruan. Ni ikertzaile nintzala, betidanik eta ikasle nintzala ere, betidanik pentsatzen nuen geologia eta gizartearen artean bazegoela eraiki beharreko zubi bat. Potentzial bat, geologia eta turismoaren artean ere bai. Momentu horretan oso ekintza inzipienteak zeuden, han eta hemen, baina etzan zerbait izenik ere zeukan apenas, ez? Eta, ikartzen negoela ere konturatu nintzen, benetan niri detaileak, zientzilari batek behar duen detaileak, datuaren detaileak, ez zitela oso zoriontsu egiten, ez zitela benetan asko inporta, ez? Eta nahiago nuela ikuspegi zabalago bat izan, eta ikuspegi zabalago hori, modu desberdinetan komunikatzeko aukera izan, ez? Eta, horrekin nuen suerte handia, momentu horretan Zumaiako biotopoa, Zumaiako algore interpretazio zentroa irik izala, eta, antxe hasi ginen, gure lehenengo pinituak egiten nola baita esateko. Eta aipatezu Zumaia, Euskal Herriko eremu geologiko garrantzitsuenetakoa, deitzen zaio, baina zergaitik da garrantzitsua Zumaiako eremuri? Bueno, gauza askorengatik da Zumaia erreferente bat, ez? Ez Euskal Herrian bakarrik mundu mailan ere. Nik esango nuke, horrela polit eta labur esateko, lurraren historiari buruz inoiz idatzian libururik edernetarikoa dela, ez? Zergatik, azkenean hor ikusi ditzazkegun kapa guzti horiek, hemen Donostian ere ikusi ditzazkegunaren antzekoak, berdinak, horiek dira liburu erraldoi baten orrialderak izango balira bezala, ez? Gertatzen dena da, Zumaiako kasuan, liburu hori oso ondo idatzita dagoela. Orrialde guztiak oso ondo daude kokatuta bata bestearen atzean, bere momentuan itsasazpian metatu ziren bezala. Eta gainera, orrialde horiek, kapa horiek, Zumaiako kasuan dauzkate gutxi gora bera 70 eta 50 milioi urte bitartean, 20 milioi urte kubritzen dute Zumaiako kasuan, baina geoparke guztia hartzen badugu 70 milioi urte hartzen dute. Lurraren historiaren momentu konkretu horretan, duela 75 eta 55 bitartean gutxi gora bera, lurrean gertatu ziren oso gauza garrantzitsuak. Adibidez, dinosauriak extingitu zirela eta dinosaurioekin batera lurraren biotaren 80% inguru. Edo adibidez, duela 56 milioi urte, lurraren historian egondan beroaldi klimatikorik garrantzitsuenetariko bat ere gertatu zen mundu guztian.
bi momentu hauek, bi eventu importante hauek oso ondo idatziak gelditu dira Zumaiako arrokatan. Hauek eta besteen beste. Ez orduan, bueno, nik esango nuke, Zumaia da geologoentzako paradisu bat oso politia dalako, irisgarria dalako gainera, baina baita ere hor irakurri daiteken informazioak detaile oso handia daukala, lurraren historian garrantzitsuak izan diran momentu batzuek oso ondo ulertzeko. Orduan Zumaiako eremu horrek ez bakarrik Zumaiako gauzak, baizik da mundu osoko gauzak gordetzen ditu, ezta? Mundu guztiko gertaerak. Bai, gainera Zumaiako arroka hauek, edo gure geoparkeko arroka hauek, gure Euskal Herrikoak orokorrean, momentu horretan duela 100 milioi urte, 50 milioi urte, momentu horretan kokatuta zeuden lurraren, bueno, nolabaiteko latitude batean, nun ematen diguten informazio lokal hori oso baliagarria da lurreko beste elementu global batzuek interpretatu aldizateko. Eta Zumaiako kasuan bereziki, dinosaurioen estintzioa edo paleozeno edo zeno mugako beroaldi klimatiko hura mundu guztian gertatu ziren, mundu guztian dago erregistroa, eta hortaz, hemen interpretatzen duguna, hemen ikasten duguna, beste leku askotara eraman daiteke, eta han ikusten den beste gauzekin, azkenean puzlearen pieza guztiak montatu eta argazki hon bat eduki. Aipatu duzu, eremua azkenean geoparke izendatu zela, baina zer da geoparke bat? Euskal Kostaldeko UNESCO Geoparkeak sortu zen 2010 urtean eta 2015 urtean jaso zuen UNESCOren izendapena. Zumaia, Deba eta Mutrikuko udalerriek osatzen dute. Eta, bueno, nik esango nuke bereziki geoparke bat, simple esateko, geoparke bat da ideia on bat. Nik horrela definituko nuke, ez da oso ideia ona. Geoparke bat da lurralde bat, eremu bat, nazioarteko garrantzia duen ondare geologikoa duena, eta hori baliatuz, ondare geologiko hori baliatuz, bertako garapena bultzatzen dituen politikak sustatzen dituen lurralde bat. Geoparke bada garapenerako tresna bat. Geoparkea bada hezkuntzarako tresna bat. Geoparke bada turismorako tresna bat. Geoparke bada zientzierako tresna bat. Geoparke bat UNESCO figura da, eta UNESCoko beste figura guztiak bezala, zientzian, hezkuntzan eta kulturan dauka bere oinarria. Hortaz, bueno, geoparke bat, nahi bali maezu da, gauzak beste modu batean egiteko aukera bat. Pentsa, geoparkeen ideia gutxi gora bera 2000 urtean gauzatu zela, hor sortu zen Europako sarea, lehenengo lau geoparkeekin, eta ideia hori, lau geologoiek eukizuten ideia hori, lurralde desberdinetakoak, hau da, geologia erabili daitekela, geologiari per se eman aldi dugula balore bat, ze bestela, ordura arte geologia ulertezan beti geologiaren balorea zegoen mundu estraktiboan. Hau da, nun daude mineralak, nun daude arrobiak, nun dago petrolioa, nun dago gasa, horretarako garrantzitsua da geologia, baina ideia hori, elementu geologiko horiek per se, balio intelektuala daukatela, balio kulturala daukatela, balio bat eman martzaiela, ondarea dirala, ondare kulturala dagoen bezala, eta hori erabili daitekela lurralde batzuetako garapena bultzatzeko, 2000 urtean hori oso ideia berritzailea zen. Baina bakarrik 22 urte beranduago, gaur egun, munduan dauzkagu 169 geoparke, 54 lurralde desberdinetan banatuak eta UNESCO programa propio baten barruan sartuta. Hori izan da sekulako abentura. Eta horrek esaten duena da, zalantzari gabe, geoparkeren ideia hori oso ideia ona izan zala. Beste gauza askoren artean, oso errealitate desberdinetara munduan adaptatzeko gai dalako. Eta gaur egun bizitzen ari garen klima aldaketa hau esan duzu, Zumaiako eta beste geoparke askotan ere pentsatu nahi dut, egongo dala gordeta gure planetak bizi izan dituen klima aldaketa hauek, baina gaur egun bizitzen ari garen klima aldaketa honek, nola eragiten dio geologiari, bai globalki eta bai lokalki gure geoparkean? Bueno, klima aldaketa da UNESCO geoparkeen estrategian oso txortatuta dagoen gai bat. Hortaz, geoparke guztiak egin behar dugu lan gai honen inguruan. Gaur egungo klima aldaketak
Erregistro geologikoari begiratzen ari badiogu, zuk esan duzun bezala, argi ikusiko dugu lurraren historian aldaketa klimatiko asko egon dirala, batzuk ziklikoak izan dirala, betidanik daude aldaketa klimatikoak, ziklikoak diranak, movimentu astronomikoekin zerikusia daukatenak, baita ere beste eskala batean kontinenteen kokapenarekin zerikusia daukatenak, baina baita ere egia da lurraren historian gertatu dirala aldaketa klimatiko nolabait esateko bat-batekoak, programatuta ez zeudenak, gaur egungoa bezala. Eta batzuk oso bortitzak izan zirela, adibidez, duela 56 milioi urte, paleozeno mugan gertatu zana, eta Zumaian oso ondo jasota dagoen. Orduan, klima aldaketa horiek, ziklikoak diranak eta ez diranak, betidanik gertatu dira lurraren historian. Nola aldatu diezaioke gaur egungo aldaketa klimatikoak geologiari? Hori oso galdera zabala da. Orokorrean, nik esango nuke geologia apenas enteratu ere ez dela egingo aldaketa klimatiko honekin. Askoz gauza bortitzagoak jasan izan ditu geologiak zentzu horretan. Zalantzarik gabe aldaketa klimatiko honek ez du inungo ondoriorik izango lurraren barne dinamikan, adibidez. Eta lurraren barne dinamikak kontrolatzen du tektonika guztia, kontrolatzen du mugimendu geologiko guztia, lurraren bihotza. Orain, bai egia da, aldaketa klimatiko honek egin duena dela energia gehiago sartu sisteman, eta gaur egungo prozesu batzuek, gaur egungo geologia, gaur egungo prozesu konkretu batzuek, alteratuak ikusi daitezkela. Eta akaso zenbait lekuetan, igadurarekin zerikusita daukaten prozesu batzuek areagotu daitezkela. Edo glaziarren urtzearekin zerikusi daukaten prozesu batzuek areagotu daitezkela. Baina, orokorrean esango nuke, aldaketa klimatikoa ez da geologiaren arazo bat, ez da lurraren arazo bat, aldaketa klimatikoa gure arazo bat da. Lurra enteratu ere ez da egingo aldaketa klimatiko honekin. Aldaketa klimatiko honek ez da, zuk esan duzuen txoretan, energia gehiago sartuko dula, dakagun temperatura altua honek, itxasoaren temperatura ere igotzea egiten du, eta horrek esan nahi du itxasoak energia gehiago izatea. Eta adibidez, Zumaiako flixaren eremua dagoela itxasoekin zuzenean kontaktua, nola eragingo dio itxasoaren olatu hauek indar gehiago eukitza edo fenomeno meteorologiko hauek intentsuagoak izatea? Zuk esan duzun bezala, badirudi aldaketa klimatiko honek, beroaldi honek, ekarriko duela itxasoan energia hori igotzerakoan, fenomeno ekstremo hauek, areagotzea eta gero eta maizago eukitzea eta indar gehiago eukitzea. Hasiera batean horrek esan nahi duena da, gure labarretan, flixa dagoen labarretan, hasiera batean akaso igadura hori pixka bat bortitzagoa izan daitekela. Baina ez nuke esango eragin handirik eukiko duenik. Akaso bai izango da pixka bat bortitzagoa, baina susmoa besterik ez da. Esan behar da, ez daudela labarretan, ez daudela neurketak eginda, ze abiaduran igatzen dira gure labarrak. Guk abian jarri nahi dugu proiektu bat geoparkean, konparatzeko ze abiaduratan igatzen dan, edo igatzen lehenago, ortofotoi begiratuta, askoz gehiago ezin da egin, eta ze abiaduran igatzen da gaur. Baina igoera hori baldin badago ere, litekena da egotea, hain da txikia, labarren igadurari dagokionez, hain da txikia, nik esango nuke, flixaren eraginean oso txikia dela. Beste gauza bada, adibidez, Zumaia bezalako herri batean. Zumaia herria ez dago itxasoari begira kokatuta, zuzenean itxasoari begira kokatuta, dago estuario baten barruan. Eta batzutan, ahaztu egiten gera, aldaketa klimatiko honekin lotuta dagoen itxas mailaren igoerak, eragin gehiago izango duela, edo bortitzagoa izango duela, batzutan barnekaldean, baino itxasoarekin konektatuta, dauden eremuetan, adibidez Zumaia, edo adibidez Bilbo, edo adibidez Txingudi, adibidez Zarautz bezalako herri bat, itxaso frente-frentean dagoela, baina Zarautz herria dago duna sistema baten gainean eraikita. Orduan, hor normala danez, hondartza batean egonda, bai ekuiko du eragin handia. Baina labarretan, hasiera baten eragin hori, igo daiteke pixka bat igadura, baina gure ondare geologiko horren kontserbaziorako ez da ezer nabarmena izango. Eta esan duzu labarretan gutxi notatuko dela,
baino bai inguruko estuarietan eta hondartzetan ere ez, ikusiko dugu itsasmailaren igoerak batez ere, eta hori olatuak gehiagota sartzea, eta guztiz emblematikoa den Itzuruneko hondartza, arriskuan ikusi dezakegu? Bai, zalantzari gabe. Ni ez naiz horretan aditua, baina adituak diranak aspaldi esaten digute dauzkagune aurreikuspenekin mugatuta, labarretan mugatuta dauden hondartza horiek, hau da Itzurunekoa adibidez, hondartza hauek ez daukaten nora joan. Itsasoa igotzen bada eta energia igotzen bada, normala den bezala olatuak indar gehiago edukiko dute, gehiago igatuko dute, itsasoaren marea altuak gorago iritsiko da, eta hondartza horrek ezin du atzera egin, atzean labar bat daukalako, ez? Berdin gertatzen da hemen Donostin, ez labar bat daukalako, baizik eta paseoa daukalako. Ez daukate eskapatoriarik. Hondartzen eskapatoria naturala, nolabait esateko, bere almazen naturala, dira duna sistemak. Horregatik duna sistemak dira hain garrantzitsuak, ez? Hori ikusi daiteke adibidez oso ondo Zarautzen. Zarautzeko golfean duna sistema mantentzen da oso ondo, eta itsasoak gora egiten duen horretan, hondartza gehiago igatuko du, baina azkenean hondartza horrek badauka bere atzekaldean, badauzka kilometro bat, edo pare bat kilometro, duna, hondar, deposito bat, galtzen duen guzti hori betetzen juteko eta bere formak adaptatzen juteko. Gertatzen dena da, azkeneko urte gutxietan gizakiak okupatu dituela hondartza horiek zeuzkaten depositoak, edo nolabait esateko depositoak, ez? Hori ez da gertatzen labarretan dauden hondartzetan. Labarretan dauden hondartzak ez daukate eskapatoriarik. Hortaz, itsaso igoera baten aurrean, itsasoa igotzen bada, benetan esaten diguten bezala, 2100 urterako, metro bat inguru kasurik okerrenean izan daitekela, ikusiko dugu aurreikuspen horiek nola doazen, Itzurun bezalako hondartzak noski txikitu edo desagertuko dira, baina aldi berean, segurazki agertuko zaizkigu hondartza berriak beste leku batzuetan dinamikak aldatu egiten direlako. Eta ze suposatuko du aldaketa klimatikoak dakarren patroi hauen aldaketak geoparke inguruko biztanleentzat eta gipuzkoarrentzat? Esan nahi dut, hirigintzan, higadurak, uraren kutsadura, itsasoko uraren sarrerarekin eta ikusiko dugu. Bueno, nik uste oso galdera zabala da hori, bereziki geoparkean dauden biztanleak ez dute modu desberdin batean jasango aldaketa klimatikoaren ondorioak, Gipuzkoa guztian bezala, Euskal Herri guztian bezala, eta hemen inguru guztian bezala, ez? Bueno, hasiera batean nik ez naiz horretan aditua, baina esango nuke arazo nagusia daukagula kostalderekin lotuta dauden leku konkretu batzuetan, ez? Eta ja esan ditut pare bat. Eta leku konkretu horietan, segurazki bir pentsatu beharko dira azpiegiturak daudenak, eta pentsatu beharko nola egingo diogun aurre horri, ez? Eta gero beste modu batean ere, badirudi ere eragin zuzena eduki dezakela, barnekaldean gure landarerian, ez? Eta gure baserritarrek edo landatuko dituzten produktuen, kaso hor ere egon daiteke aldaketaren bat, ez? Ez naiz horretan aditua, baina horretan ere segurazki egongo da aldaketa bat. Eta esan dezunean, azkenean lurraren historia hau sortzeko urte asko pasa dira, eta urte oso luze eta hitz egiten da. Baita ere, labarren higadura esan dezu ez dela hainbesteako izango epe motzean, baina badakigu geologoek hitz egiten duzuenean, askotan denbora geologikoa eta hitz egiten dela. Zer da denbora geologikoa? Bueno, nik esango nuke denbora geologikoa dela filosofikoki dagoen kontzepturik politenetariko bat, ez? Hau 18. mendean definitu zen kontzeptu hau. Denbora geologikoak lurrak dauzka 4.600 milioi urte. 4.600 milioi urte. Orduan, denbora geologiko honetan sartzea, denbora sakon horretan sartzea, zulo sakon horretan sartzeak, ematen digu aukera gauza asko ulertzeko. Ematen digu aukera gu geuk kokatzeko planeta honetan. Ematen digu aukera adibidez ulertzeko lurrean dauden sistema desberdinak, adibidez sistema klimatikoak, edo bizitzaren sistemak, nola funtzionatzen duten. Gu iritsi berria gera. Sistema guzti hauek egon dira funtzionatzen lurraren historian urte askotan. Eta
funtzionamentu guzti hori, garapen guzti hori arrokatan dago oso ondo idatzita. Orduan, denbora sakon horrek ematen digu aukera, benetan ulertzeko sistema horiek nola funtzionatzen duten. Nola funtzionatu dute iragarrean eta nola funtzionatu duten gaur. Eta hortaz, nola egin diezakegun aurre, gaur egun etorri daitezkeen erronketara. Baina adibidez, baita ere, hori norbait esateko jasangarritasunarekin lotuta, ez? Baina filosofikoki ere nahi baldin baduzu, denbora geologikoak ematen digu aukera ulertzeko paisaiak aldatu egiten direla. Guk gaur egun aurrean daukagun hemen Kontxako paisaia marabilloso hau, fotograma asko dituen pelikula luze baten azkeneko fotograma besterik ez dela. Aurretik beste paisaiak egon dirala. Eta atzera egite baldin badugu, gure mendiak koralezko arrezifeak izan zirala. Orduan, konturatzea paisaiak aldatu egiten direla, kontinenteak mugitu egiten direla, kultura desberdinak historian zehar joan eta etorri egiten duten bezala, horrek kokatze gaitu filosofikoki oso leku positiboan iruditzen zait. Behartze gaituelako onartzen oso txikiak gerala. Aiatu berriak gerala planeta honetara. Baina aldi berean, hain txikiak izan da eta hain denbora gutxi egonda planeta honetan, gai izan garela planeta horren sistema asko hankaz gora jartzea. Eta gure ardura dela sistema horiek berreskuratu eta planeta bere onera ekartzera. Eta gaur egun ikusi dezakegu adibidez Geoparkeko Flixeko zonaldean, zuk esan dezuna, gizakiek eukitzen ari garen inpaktu hori ikusgarria da gaur egun, edo gelditzen da oraindik denbora zeozein eta inpaktu agian hain handia ez izateko? Gizakiak azken urteetan planetari eragin dion inpaktu hori ikusi daiteke modu desberdin askotan. Gehien bat neurtu egin daiteke, datuekin neurtu egin daiteke. Jakin dezakegu CO2 konzentrazioak nola egiten duen gora, jakin dezakegu espezie kopuruak nola egiten duen bera kasu honetan, jakin dezakegu fosforo nitrogenoaren zikloak nola dauden. Gauzak neurtu egin ditzakegu, inoiz baino teknologia hobea daukagulako horrelako gauzak neurtzeko. Orain, horren atzean badago ideia bat antropozenoaren ideia dana, eta da guk gizakiok planetari eragin dizkiogun aldaketa bortitz hauek nahiko handiak dirala denbora geologiko batean konsideratuak ahal izateko eta hortaz denbora geologiko berri bat definitu ahal izateko, hau da antropozenoa. Horretarako behar dana da demostratu guk eragindako aldaketa horiek erregistro geologikoan, hau da, arrokatan eta mineraletan eragina daukatela, registroa dagoela. Eta horrelako gauzak ere badaude. Adibidez, Euskal Herriko Unibertsitateko Aleste Arretak deskribatu zuen bezala, tunel boka inguruan, badago beach rock bat, hondartza roka bat, Alto Sornoseko eskoriekin sortutakoa. Osea, hasten geraia ikusten ere erregistro geologikoan sedimentuetan, gure aktibitate berezi horren ondorioak. Baina ara ere nik esan nuke oraindik oso goiz dela horrelako erregistro bat edukitzeko. Hori esan da, esan behar da, badagoela jada leku konkretu batzuetan erregistro bat. Eta zer suposatuko luke hitzeiten egon gehan interes geologikoko eremu hauek degradatuak ikustea? Esan nahi dut, bai klima aldaketatik eta bai gizakion inpaktuagatik. Klima aldaketarengatik ezerrez. Gizakiok galduko genuke inoiz berriro berreskuratzeko gai izango ez geran zerbait. Hori ez da gertatzen espezie bat galtzen dugunean, galduta baldin badago, galduta dago, guk ezin dugu espezie berri bat sortu. Baina espezie bat ikusten dugunean arriskuan dagoela, guk martxan jarri ditzazkegu politika desberdinak, espezie hori berreskuratzeko, eta horretan badaude oso adibide onak. Hori ez da gertatzen geologiarekin, guk ezin dugu geologia berreskuratu, ze elementu geologiko hauek sortuak izan dira urte askoetan emandako evoluzioaren gatik. Orduan, gehien bat, suposatuko lukeena da, gure planetaren hemerotekaren zati txikiak, puzle handi horren pieza batzuk, betirako galduko genituzkela. Balore kulturala, ez? Eta hezkuntzarako ere? Balore kulturala, balore hezkuntzarako eta balore ikerketarako ere, bai. Ze egia da, beste arlo askotan bezala, naiz eta ikertuak egon leku horiek, beti etorri daitezke tendentzia berriak, ideia berriak, teknologia berriak ikerketarako, eta
lehendik ikertuak dauden gune horiek eman dezakete informazio berria modu desberdin batean begiratzea ari badira. Orduan, azkenean izango litzake kulturalki gehien bat, guretzako, gizakiontzako, izango litzake gure lurraren puzle oso horren pieza batzuk betirako galtzea, eta denak oso ondo ulertzen dugu, puzle bat ikustea, argazki bat ikustea, ez dela berdina argazki guztia ikustea bali badugu, edo argazki horri pieza batzuk faltatzea bali zaizkio. Eta zerbait egiten nahi da, hau moteltzeko esango nuke gertatuko dela badakigu. Adibidez Mutrikun, duela gutxi jarri zen estazio meteorologiko bat, zeinak itsasoen parametroak ebai neurtzen ditun, horrelako aurrerapenak ere beharrezkoak dira? Nik uste aldaketa klimatikoaren alde eta sostengarritasunaren alde dena da ongi etorria. Eta nik bai pentsatzen dut gauzak egiten ari gehala. Adibidez, zuetanik gaur hemen solasaldi hau egitea. Horrelako gauza pila bat egiten dira. Ezin dugu oso negatiboak izan honekin. Egia da, egoera latza dela eta emergentzia egoera badala, zientzilariak ondo esaten duten bezala. Baina baita ere ulertu behar dugu gauzak bere denbora behar dutela, dinamikak bere denbora behar dutela. Begira, ni Tolosarra naiz. Azkeneko egunetan ikusten nahi naiz Tolosako horia, ibaia, garbi-garbia. Nire gurasoak esate zidaten, beraiek gazte zirala, otxonamonak beraiek gazte zirala, Tolosako horia ibaia, egun batean zetorrela naranja, beste egun batean zetorrela horia, beste batean berdea eta beste batean urdina. Eta espuma txuria zeukala gainean. 50 urteetan gai izan gera hori guztiz aldatzeko eta askoz ibai sanogo bat eukitzeko. Zergatik ez gera gai izango, orain konturatu gera aldaketa klimatikoarekin daukagun arazo larriarekin, zergatik ez gera gai izango 50 urteetan, ez dakitzen denboran, ez bihar, ez urrengo egunean, ez urrengo urtean, baina denbora batean, benetazko beste gizarte bat sortzeko. Nik ez daukat beste modurik ikusteko optimistak izan behar dugu. Eta nik bai pentsatzen dut gauzak egiten ari gerala. Lehenengo aldiz, aldaketa klimatikoa sostengarritasuna agenda politikoaren lehen mailan dago. Gogoran kokatuta dago. Hori etzan duela 25 urte gertatzen. Eta lehenengo pausua pisuzko erabakiak hartzeko da politika goi agendan jartzea. Eta gizartean preokupazio hori nolait esateko zabaltzea. Gaur egun galdetzea baldin baduzu gizartean zein diran beraien preokupazio nagusiak. Natura, ingurumena, ez dakit aldaketa klimatiko, baina ingurumena agertzen da beti goikaldean. Beste gauza bada, behin preokupatuta gaudela, zertan okupatzeko gai garen edo zer egiteko pres gauden. Hori da guk norberari egin beharko genioken galdera. Eta zer egin dezakegu? Nik usten dut norberak, bakoitzak, individualki, ez da berdina, depende bakoitzak aukera ezberdinak ditu, baina denak daukagu honen aldeko gauza positiboak egiteko aukerak. Gure eguneroko bizitzan dauzkagu 11 momentu aukera bat edo bestea egiteko. Gauza bat erabaki edo bestea erabakitzeko. Eta oso gauza konkretuetan adibidez, kontsumoan. Adibidez, bertako gauzak kontsumitzen. Badaude beste gauza asko. Baina konsumo, errespetuz egindako konsumo bat lantze baldin badugu, eta hori norberaren erabakia da, norberaren erabakia guztiz, aurrera pausu bat emango genuke. Mila esker, Asier, etortzeagatik eta gurekin elkarrizketa hau egiteagatik. Oso ondo, eskerrik asko, plazer bat izan da.